siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. Sekula entzungabekoa erregea barkamena eskatzen. Iazko apirilaren 18an gertatu zen, egun batzuk lehenago Afrikan elefanteak ehiztatzen ari zela erori eta Espainian bi ebakuntza egin zizkioten. Orduan jakintzen Espainiako erregeak lagunin batzuela, Corina, printzesa alemaniarra. Elefanteen eskandaluaren aurretik errege etxean izan ziren beste ustekabe batzuk ere. Otsailean lehen aldiz Iñaki Urdangarin epaitegietan ikusi genuen, eta apirilean berriz, Zoilan erregearen bilobak istripua izan zuen, aitona bezala eizan zebilela tiro egin zion bere oinari. 2013a etzen asko zobeto hasi Borboientzat. Nos kasuan inputatuta dagoen Diego Torresek hainbat email utzi zituen epailearen esku. Erregearen laguna, Corina, Urdangarinen negozio ilunetan nahastuta egon zitekeela nabarmentzen zuten mezu horiek. Corinak berak Espainiako hainbat komunikabidetan eman zituen argibideak. Urtarrilean epaileak Carlos García Revenga infanten idazkaria inputatu zuen. Girona hasionetan Espainiako erregeak abdikatzeko eskatuz hainbat ahots entzun genituen. Lo que conviene ahora es un cambio al frente de la corona. Erregeak geroz eta agerraldi publiko gutxiago egin ditu, besteak beste orain hilabete eskas beste ebakuntza bat egin diotelako. Bitartean jakinda Borboiko Juan Carlosek ustez diru kontuak dituela Suitzan. Han gorde omen du bere aitak herentzian utzitako dirutza. Don Juanek 6 milioiko herentzia utzi omen zien semea labei. Eta urtea bukatzeko atzo Nos kasuko epaileak erregearen alaba Kristina inputatu du.